Pandemia gutxi ez, eta minbizia. Bai. Minbizia dator. Nola izan zen? El ostion. Bai, izan zen, hori, uste duzu ja, justo momentu horretan, hasi ziren ja kontzertuak zutunik, maskariakin, baina ja beste ambiente bat, esaten genuen, bueno, ja gauza honek, gauza txar guztiak amaitu dira, ez? Eta etorri izan sekulako ostioi hori, bai. Nola jaso zenuen albistea? Oso txarto. Zeren herrian zeuden, ez dakit zean baizekin zertan zeudeten? Justo, behiatu, zelan dauden nivel ezberdinak gure buruan gauzekin, ez? Mioma bat nuen, eta joan behar nintzen begiratzera, ze arazoak ematen zizkidan, eta egin behar nuen histeroskopia bat, eta nagoen super urduri zemingarria da, ez dute sedaziorik ematen, eta ez daki zer. Orduan nire buruan zegoen, mina mango didate, super agobiatuta. Joan nintzanean hori egitera, begiratu zidaten eta esan zidaten, eske zure mioma oso txartago eta uteroak kendu behar dizugu. Da orduan niretzako esan dena uteroa buruan, ez? Eta justo momentu horretan egin gendun zinemaldiko Rozalenekin kantatu, eta nik nire buruan nire uteroa kendu behar zidaten uteroan neukan denbora guztian. Zer suposatzen zuen zuretzat uteroak entzea? Zer ematen zen izkion bueltak? Nire parte bat kendu behar zidaten, eta ez dakit zer gertatuko zen horren ostean, ez? Azkenean beldurra da, aldaketen beldur, ez? Eta, bueno, foniatrari deitu nion, jakiteko, uteroa kentzen basi zuten aldaketaren bat dagoen ahotsan. Eta esan zidan, ez lasai egon, hori aldaketak egoten dira, ovari baketak kentzen badituzte, bai, hori aldaketak egoten dira, eta ez dakizar. Da, bueno, lasaitu nintzen, da astelen horretan, grabatu ostean, arratsaldean joan behar nintzen, koroak sartzera, baina astelean justo medikua nuen, egin behar nuen ekografia bat, baina, sorpresa, zidaten ekografia egin. Gainera bakarri joan nintzen, eta medikoak esan zidan, lesio bat nuela, naukana adenokarzinoma de endometrio, nik ez neban oso ondo ulertzen zer, nekian zio zertzarra zela, negar baten hasi nintzen, eman zidaten pio bat paper, sinatzen dutuen ez dakizen bat paper, eman zidaten pio bat azalpen, atera nintzen handik oso flipatuta, pitire deitu nion, da, joan nintzen... Bakarrik joan zinen? Bai, bakarrik egon nintzen. Eta, izan zen... Ez nekian oso ondo zer zan, ez dituzute esaten minbizia duzu. Ez? Pues es una lesión. La lesión. Interneten begiratu nuen, da, kantxerra da, ez? Iraian amaieran esan zidaten, eta urrian 20an operatu zidaten. Eta, karo, esan zidatenean hori, esan zidaten dena kendu behar zidatela. Dena. Eta, klaro, nire garbaten esaten, no me quitéis los ovarios. Klaro, foniatrak esan zidan, aldaketak egoten direla hotxan, ez? Orduan niretzako ja izan zen, nire lehenengo urduri nengoen histeroskopiakin. Gero ja, uteroak enduko didate. Eta ja, gero ja, denak endu behar zidaten. Orduan, kantzerrak hartu zuen ja, eta ja, uteroa berdin zitzaidan, ez? Azkan zen momentua, kitar metodo, eta ingo dugu egin beharrekoa, ez? Zeintzuk izan dira, zure beldurrik handienak, zeren beldur zinen batez ere? Beldurra zidan danak. Azkenean beldur zara, hori, ikusiko ditut nire lagunak, edo eze kondiziotan egongo naiz. Joan alko naiz zerbeza batzuk hartzera, edo erosketak egitera, edo ez, azkenean beldur hori da, ez? Igual, kimia oso potente bat badaukazu radio bat, nola sentituko naiz, edo hilea jauziko zait, edo ez, hile ingo naiz, azkenean, hile alzara edo zein momentutan, baina azkenean, beldurra asko tortzen dira burura, ez? Kantzarritza minbizia oso beldurra handia ematen du. Eta pena da, ze azkenean ez dute ere esaten, ez? Nik nahiago nuke, ospitalean esangun bazidaten, minbizia duzu, baina, karo, ez, gelditzen zera ordu batzuk ez dakizula oso ondo zer gertatzen zaizun, ez? Baina, bueno, zimaz, gogorra da. Baina, hori, eske sorte handia izan dut, eske, gero jendeak ditu historia batzuk oso potoloak, oso potenteak, orduan, pues nada. Horain zen mogu zaude? Ondo. Minik? Ondo.
Ez daukat minik. Momenturen baten, hori esfortzu handi bat egiten badut eta oraindik tiroiren bat orbanetatik daukat barrurantza, baina bitxi, ondo nago. Osa, ez dut, ikukidu sorte bat alucinantea, ez? Ez dut izan eskimiorik, erradiorik, ez ezer. Ez dut, osea, izan zen operatu, minarako pastilla gartu, parazetamola eta se acabó. Ez dut hartu ezer. Eta hori jende asko ezin du esan, osea, da sorte bat ikaragarria, ez? Eta bueno, hori, eta azkenean esan nezake ni kantzerra izan dudala, hilabete eta piku, ez? Izan da dana oso harina. Eta hotxakin zenituen beldurraiak? Oraindik badaude, bai, kontzertu oso bat gauza oso potentea da. Azkenean, orduta erdi, orduta 45 minutu, hori asko da. Eta sabelak badauka bere indarra kontzertu batean? Badauka indarra, baina falta zaio. Horretan nabil, lanean jarraitzen dut, eta jarraituko dut. Ariketak egiten dituzu? Bai, justo astean baten foniatrakin lanean eta manabil klase batzuk egiten, mantentzeko, lusatzeko eta ez galtzeko, ze azkenean, denak entzen dizutenean, egun batetik bestera menopausika bihurtu naiz, hasi de golpe, tak. Orduan hormonarik ez dagoenean, hotza jeitzi egiten da, bajuago egiten da. Orduan hori ez gertatzeko, ariketak egiten nabil, eta nada. Igual, jendeak ez du igerriko, baina nik bai. Jendeak ez dut uste igerriko duenik. Baina, horretan.